Daude aizere bokia Begira txit gustora dauzkagu begia Oso txukunki daude aizere bokia Begira txit gustora dauzkagu begia Bueno, konparsa honek nolabait antzinako inauterietako konparsetan oinarrituta dago. Garai batean Donostiar batzuk erabaki zuten holako konparsa bat ateratzea. Donostiko inguruko hartzaileak nola Donostia etortzen ziren garai hartan inudeak benetazko pertsona ziala eta zian Donostiko neskak hemengo umeen zaintzak egiten zutenak, beraien arteko erlazioak edo ligeak edo horrelako erlazioak antzesten ditugu. Horrekin batera, ba, nola laguntzen zituzten inudeak umea txertatzea edo biberoi ematea edo bueno, horrelako historia. Lehenengo aldia Donostian egin zen 1885an. Garai hartan beti egiten zen otsailak bian. 1912an jai horrek, egun horrek jai izateari utzi egiten du eta pixkanaka galdu egiten da. Ondoren guk kresalak berreskuratzen dugu 1977an eta ordutik aurrera orain ja lehenengo otsailako lehenengo igandean egiten dugu. Berez festa donostiarra da, baina bai badakigu beste nunbait egiten dala, adibidez badakigu Beran egiten dala, Hernani egin izan dira, Pasaian ere egin izan dira, eta nik uste duain ere beste hainbat herrietan Errenderin, Irunen edo egiten direla. Konparsak bere musika bereziak ditu, bere pieza bereziak ditu, batek dauka izena Introducción y Escena de las Criadas. Nolabait, inudeak nola sartzen dian pixkatxo bat konparsaren eszenan, aurkezpena bezala. Gero beste batek egiten du umearen biberoia emateko itxura bezala. Gero badago musika bat oso ezaguna dana, izena konparsaren adoreziaz dana, eta hori pasakalez bat dana. Neskak mutilak karrasi bat egiten duten bitartean, panpina idea botatzen duten momentu izaten da, ikusgarrian ikustet konparsako ezagunena hori dala. Eta gero aparte egiten badauka zortziko bat ere, hartzaileak inudeari dantzatzen diotena, eta bukatzen dugu fandango eta harinarin batekin. Musikak denak sarriegik egine dira, prestatuta daude, aldez aurretik, eta 1885an ateratzen da musikarekin konparsa. Hasiera batean, nahiz eta sarrieginak musikak sarriegik egine diren, garai hartan ez zen danborradarekin ateratzen. Baina musikak oso aproposa dira danborrada jotzeko ere. Orduan, kresalak berreskuratu zunean festa, egiten deguna da, guk lehenengo aldi ateratzen degunean, danborrada erantzi konparsa horri. Baina sarriek egindako musika dira denak.